Kaixo, ongi etorri magazinera. Gaur maiatzak 22 elkarrizketa izanen ditugu gaurkoan. Lehenik eta behin, Irantzu Zabaltza Jaso ikastolako irakaslearekin egonen gara. Jaso ikastolako musikalen 10. edizioaren harira Sutan musikala estreinatu zutelako eta horreta solasean. Eta ondotik Javier Mangado historiazalearekin egonen gara Zabalguneko Harresiak hitzaldi zikloaren inguruan hitz egiten. Baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. Maiatzaren 20 zen 1820 urtean, Tenochtitlaneko tenplu nagusian Pedro de Alvaradoren agindupean zeuden Espainiarrek Toxacatleko sarraskia burutu zuten. Eta 1821 urtean, urte bat beranduago zehazki, Loiolako Inazio zauritu zuten Iruña setiatzen ari zirela. Eta 1902 urtean, Kubak independentzia lortu zuen AEB-tatik bereiziz. Azkenik, maiatzaren 20an 2007an Rafael Nadal tenislariak errekorra lortu zuen 81 segidako partida irabazten. Gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 20a da ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuaren 7 haurreskolek sektorean maiatzaren 2tik egiten ari den grebarekin bat egin dute. Atzo Nafarroko parlamentuaren aintzinean konzentrazioa egin zuten. Osasun bideak ekainean amaituko ditu PCR eta txertaketa forenen egitetik. Aitameni klinika irabazi gutxigo, eraikin gutxiago eta lan baldintza hobeak langilentzat izenburupean prentsa oharra argitaratu du. Udako Euskal Unibertsitatearen udako ikastaroek 50 urte beteko dituzte aurten eta edizio berezia izango da. Maiatzaren 27an eta 28an EH Bildu bere lehen konferentzi municipalista egingo du Iruñan. Podemos Navarraren interpelazio bati erantzunez Nafarroko gobernuak iragarri du gizarte ekonomiako 4.000 enplegu eta 360 enpresa baino gehiago sortzea espero duela 2021 eta 2025 urte bitartean. Hazienda Azlen elkartek 400.000 euro izanen dituzte behi ardi eta zaldi arraza autoktonoak zaintzeko. 2019ko San Ferminetan Iruñako alkateari edalontzi bat bota eta iraintzeagatik gazte bat zigortu dute. Iruñeko udalak 1000 plaza baino gehiago eskaintzen ditu San Bartolome Fortinean haurrentzako jardueretan. Iruñeko udalaren mudantza programak 10 bat ikastetxe eta institutora eramanen du arte garaikidea ikasturte honetan. Iruñeko udalak ostiralean irekiko du Oberena, Txantrea, Arrotxapea eta Maiako igerilekuetan udako denboraldirako 273 abonamendu zozketatzeko epea. Fem kultura emakumen presentzia aldarrikatzen du sorkuntza artistiko garaikidean laborategien instalazioen eta kultur proposamenen bidez erreferentziazko 5 sortzailerekin. Iruñeko udalak hirian bizikletaren erabilerari buruzko prestakuntza ikastarok emango dizkie salerosketanen biktima diren emakumei. Ansoaingo udalak jarduera programa bat antolatu du LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna eta sexu askatasunean eguna direla eta jarduerak maiatzaren 26tik ekainaren 2 bitartea egingo dira. Eta goazen agendarekin. Gaur hortzilarea maiatzak 20 irakurle taldea elkartuko da Katakraken Marise Konderen bihotza negar eta irri liburua zaharitzeko 7etan. Orkoienen Puro Relajao mariatxien kontzertua 8etan. Eta piztuta Euskal Kultur begiradak zikloaren barnean Txala Tap musika eta dantza ikuskizuna egonen da. Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:00. Bihar larun batean eta aurreko ziklo horren barnean ere Euskal mitologiako pertsonaien lantegia Jus Larrotxako Zibiboxen 11:30 eta 12:00.
Baita ere Galarko zendearen eguna izanen da eta programazio betea antolatu dute goizeko 10:00 aurrera. Eta bukatzeko arratsaldeko 7:30 Erretako Arimak, musikala ikusgai Burlatako kulturetxean. Ikus ditzagun Hortzilareko egunkarien azalak. Diario de Notiziasek honakoa nabarmendu du lerroburu nagusian. Juan Carlos lehenengoa azalpenik eman gabe itzuli da, eta kritika sozial eta politikoa eragin du. Galizian lurreratu da eta han igaroko du aste bukaera. Bidaiak Felipe VIgarrenaren ezinegona sortu du, koroa zalantzan jartzen duelako. Emerituaren zigorgabetasun alardearen aurkako zentsurak egon dira. Argazkian berriz, Osasunako jokalariek Oier Sanjurjo kapitaina airatzen dute eta izenburuan bere hitzak. Osasunan bizi izan dudan guztia ikaragarria izan da. Beste berri batean, osasungintza arduratuak kontsultarako dauden hilarengatik. Diario de Navarran, lerroburuan, Nafarroko jaiotza tasa 126 jaitsi da azken hamarkadan. Lehen aurra izateko adina 32,6 urtera arte atzeratu da. Argazkian ere Oier Sanjurjo sadarren egin dioten agurrean. Betetasun sentsazioarekin noa, dio Osasunako kapitainak. Eta beste berri batean, erregea polemika bete-betean itzuli da. Gara egunkarian berriz, Jakes Esnalen defentsak kasua ez luzatzeko eskatu dio epaileari. Auzitegiak ekainaren 9 baldintzapeko askatasunari buruzko erabakia hartuko duenak, defentsak beharrezkotzat jotzen duen prozedura bat eskatu du. Argazkean ere Oier Sanjurjoren agurra, kapitainak betea eta konten dagoela errandu bere agurrean. Eta beste bi albistetan, auzitara jo du sehaskak, azterketak euskaraz egin ahal izan daitezen. Eta Galdakaok ez duela 85 urtetako bombardaketa ahazteko asmorik agertu dute. Berri egunkarian, Arabako mahastiak aukera izango du behin-behinean merkaturatzeko aurten. Espainiako gobernuak Europako batzordeari igorri dio sormarka berriaren proiektua. Bruselak azken erabakia hartu bitartean, Eusko Jaurlaritza prest dago Arabako Errioxako upategiei baimena emateko. Argazkian berriz, Xabier Lozano, UEUko kidea, Edurne Koch, Nafarroako koordinatzailea eta Kepa Sarasola zuzendaria atzo Iruñean. Eta lerroburuan, mende erdi ospatzeko UEU udako Euskal Unibertsitateak ekitaldi ugari antolatu ditu ekainaren 1-tik 16, 50. urteurrena dela eta. Eta azkenik Euskal Herria irratia, berri nagusian, Beñat Jusue gazte euskaltzaleen sareko kidearen hitzak. Euskaraz bizi nahi eta ezin duen belaunaldi bat gara. Euskararen borrokari ekarpena egin nahi izan dio Euskara aurrerak, diskurtsoan eta forman ekarpenak eginez. Bihar manifestazioa eginen dute Donostian Euskarari herri bultzada emateko. Osasuna ere berrietan, Oierren hitzak hain zuzen, bizi izandakoaz oso harro nago, errandu. Eta Jorge Txokarro, torturaren sareko kidearen adierazpenak ere agertu dituzte Euskal Herria irratian. Ikerketa independiente eta profesional bat ezinbestekoa da. Eta asteburuko eguraldia. Gaur ostirala, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira. Kantauri isurialdean behe-hodei batzuk ere agertuko dira, batez ere kostaldean. Gainera hegoaldetik hauts ganadua sartuko da eta zerua zurixka geratuko da. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, goizean goiz bolada gogorrekin ekialdean eta hegoaldean. Goizean, kostaldeko zenbait lekutan haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta arratsaldean barnealderantz zabalduko da. Maximoak ezer gutxi aldatuko dira. Ebro ibarrean 30 gradura hurbilduko dira, eta kostaldean 20-22 graduren bueltan geldituko dira.
Larun batean bero handia egingo du, ipar partean temperatura maksimoak asko igoko dira. 30 gradutik gorakoak izango dira eta 35 gradura hurbil daitezke. Hegoaldean ere maksimoak 2 gradu altuagoak izango dira. Giroa sargoria izango da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Horrez gain, hauts gandua agertuko da berriro ere. Barnealdean hego-ekialdeko haizea izango da nagusi, kostaldean ekialdeko haizea ibiliko da, tarteka ipar ekialdekoa, eta egunaren amaieran mendebaldera zakar egin dezake. Arratsalde gau partean zaparrada trumoitsuren bat bota dezake. Eta igandean giro sargoria jarraipena izango du. Hala ere arratsaldetik aurrera, itsasotik haize freskoagoa sartuko da, eta beroa dezentea apalduko du. Temperatura maksimoek berriro ere 30 graduak gaindituko dituzte. Horrez gain, goizaldea oso epela izango da eta zenbait tokitan minimoak 20 gradura ingurukoak izango dira. Hauts gandua dela eta zerua zuriska agertuko da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira eta egunaren amaieran zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Arratsaldean kostaldean mendebal osagaiko haizea zakar ibil daiteke. Eta arratsaldeko lehenengo elkarrizketa honetan Irantzu Zabaltzarekin gaude, bera Jaso ikastolako irakaslea da. Eta hain zuzen ere, Jaso ikastolan sutan musikala aurkeztu zuten, Jaso musikalen 10. edizioan, eta horretarako dugu hemen erramezala Irantzu Zabaltza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik. Gustora, oso gustora gainera. Ongi, galdetu nahi dizut hain zuzen ere, musikalaz, aber zer mozioan zen, izan ere ja egin duzu, dagoeneko, ez? Maiatzaren 6an, hain zuzen ere, ze sentsazio Irantzu, nola atera zen kontua? Emozio, sensazio ikaragarria hor, emozioak alde guztietatik atera zitzaizkigun. Oso ongi atera zen, erronka zaila genuen. Zuk oso ongi esan duzun bezala, ja 10 urte hurrena ospatzen dugu. Eta hori dela eta gure erronka askoz ere zailagoa zen Iruñako gazte orkestrarekin egin genuelako. Eta orduan musika zuzenean izan zen, eta, claro, akople lanak, entseguak, eta, desiente zailago, baina lortu genuen. Eta oso egun polita izan zen, zoragarria atera zen, danak pozik, ongi akoplatu ginen, eta oso esperientzia polita izan zen. Egin zituzten bi emanaldi edo bat? Bai, goizekoa oso polita da, goizekoa gure ikastolako ikasle guztientzako da. Orduan beraientzat, beraien lagunei eskentzea da. Eta horrek dakar emozionalki... Ikaragarri gustatzen zaie. Orduan goizean ikastola osorako, txiki-txikitatik joaten diredanak oinez pun barainaineraino. Eta, goizean zoragarri. Hor irakasle eta ikasle guztiak, Karo, danak ezagunak dira, beraientzako, orduan sorpresak ikusten dira, hemen honek hau egiten du, ze zoragarri, eskenekien hainbesteko doa izituenik, eta horrelako gauzak oso polita. Eta gero arratsaldean familien dako. Gure musikalean partaide diren ikasleen familien dako, eta hori oso polita izaten da, oso hunkigarria delakoz. Ikuste dituzu guraso pila negarrez, emozionaturik, eta oso polita, oso egun polita da. Azkenean, antzerkiak beti emozioak ukitzen ditu, ez? Hauniz mugitzen digu, eta orden guraso batek ikuste hor bere seme edo alaba interpretatzen zerbait emozionala, horrek ukitzen du. Gauza asko dira, antzerkian niretzako magia da. Antzerkiak eta antzerki munduak lortzen duena pertsona batengan iruditzen zait magikoa dela. Hori alde batetik, beste batetik, guk hasieratik ikasleei esaten diegu dana sekretua dela, ez dutela etxean ezer kontatu behar, eta orduan guraso askok sorpresa handiak hartze dituzte.
ez dutelako sinisten, beraien seme eta alabek egite dituzten gauza batzuk egitea posiblea zela, eta antxe ikuste dute, eta orduan gauza guzti horiek hortxe ikustea, eta, antzerkia horretarako da, zoragarria. Eta, karo, gero ere, pentsatu ikusiko dire, ikasle batzuk, behintzat, beti gertatzen den bezala, bereziki ongi ematen zaiela antzerkia, ez? Eta, ostra, harritzen dutela alde horretatik ere. Bai, badago, doai horiek duten jende multzo bat, eta oso onak direnak, eta errestasuna dutela, baina gurea hezkuntza proiektu bat da. Eta hezkuntza proiektu bat denetik, ezin dugu bakarrik doaiak dituzten pertsonak hartu. Hartzen dugu profil ezberdinetako jendea. Eta batzuk ez dituzte doai horiek, baina poliki-poliki garatzen joaten dira, eta beraiek dituzten zailtasun batzuk gainditzen dituzte. Adibidez, oso lotxatiak diren pertsona batzuk. Agian ez dute ez da inoiz ere pentsatu horrelako doaia dituztenik, baina nortxe jarri, poliki-poliki lan dut, handa, egira, nik hau egiten badakit, edo harremanetan, zailtasuna dituzten. Horiek ere, sekuleko aurrera pausuak ematen dituzte. Horrelako arazotxo batzu dituzten pertsonek ere hartzen ditugu, eta garapena izaten da ikusgarria. Gero ez dakit, paperak eta hori nola banatzen den, hori dena ikasleek erabakitzen dute, erran edukaro batzutan badire, batzuk protagonistagoa direna, bertzak gutxiago, hori nola kudeatzen da? Gure prozesua dana beraiek egiten dutena. Gaia denon artean gutxi gora bera erabakitzen dute, lako bozketatxo batzuk, ikuste dute zer egin dugun orain arte, zer ez dugun egin, zer izan daiteke berria. Behin gaia hartuta, gidoia beraiek egiten dute. Behin gidoia egina dagoela, pertsonai bakoitzak nork egiten duen pixka guk erabakitzen dugu, ikasleen profila ezagutzen dugulako. Eta horretarako doaiak ikusi behar dira, doai artistikoak, baina ere bakoitzaren izaera kontutan izaten dugu. Orduan, paper banak eta zuzendaritza taldeak egiten du. Ados. Bueno, edo zein kasutan, ez dakit, nervioso eta ikusi zenituen ikasleak edo nola ateratzen dira egun horretan? Batzuk urduri, beste batzuk oso emozionatuak. Batzuk, behin edo beste, blokeatu egiten dira. Orduan horri aurre egin behar zaio. Aurreko momentuetan erran duzu? Behin neska batek esaten, erantzun nien naiz aterako. Nola ez zera aterako, begira danak hor daude eta. Hor arnasketak, hainbat gauza, benga, guazen lasa, guazen kanpon. Hainbat truko edo momentuan okurritzen zaizkigun gauzak, bai, denetatik sentitzen dute. Badago oso momentu polita, atera baino lehen, atzean gaudenok, teloia itxia dagoenean, jartzen dira danak bere tokian. Hasieran duten tokian. Oso polita da ze giroa sortzen den. Batzuk bambalinetan. Batzuk gora eta bera. Beste batzuk ez dakiz zer, beste batzuk isilik, beste batzuk beraien mantrak egiten. Beste batzuk erabat desarkaturik. Oso une polita da. Hor ikusten dira beraiek sentitzen dituzten gauza guztiak eta egia da oso polita. Ez dakit, iduritzen zaizun irantzu, aldi berean, gizakiek badugu, antzerkirako nolabaiteko berezkotasun bat edo doai bat, hau da, denek gustora egiten dugun zerbait da. Gustora, eta nik uste dut, pertsona askok antzerkia egingo balute, bere bizian gauza asko errestuko zitzaizkiela, nire ustetan. Emozioen adierazpenean. Emozio kudeaketarako oso baliagarria delakoz. 10 urte hauetan ikasi dut pila bat, eta ikasi badut gauza bat hori da. Laguntzen du ere bai ikasten
espresatzen? Hau da, adibidez, gizona unitzen kasuan gertatzen da emakumeetan baino gehiago, gure errolengatik edo dena delakoarengatik, emozioak azaleratzeko zailtasun gehiago izaten ditugula. Antzerkiak laguntzen du horretan? Bai, bada bide bat barrukoa ateratzeko eta ez dira oso ongi hartzen hori lortzen ari direla. Eta bide horretatik ari dire barrundik lan hori egiten. Bai, ni pentsatzen dut, begira oso harrituta nago ze gutxi lantzen den eskoletan. Orain, badirudi emozioekin eta gero eta lan gehiago egiten ari direla, ezta? Bai, ikastola, eskola eta toki guztietan, baina nik uste dut oraindik gehiago landu behar duzela. Egia da hezkuntzan ez pixka alboratua dagoela, emozioen kontu guzti hori. Eta gero horrela ateratzen gara ere bai, txapuza emozional batzuk izaten gara. Bai, horrela da. Hain zuzen ere, Irantzu, ideia horrekin sortu zen pixkat proiektu hau, duela 10 urte, ezagik, nola izan zen kontua? Begira, oso polita da. Imanol Janizesek, Imanol da DBH-en gorputz heziketako irakaslea. Eta DBH 3. mailan egiten dituzte akroesport ariketa batzuk. Eta orain dela 10 urteko ikasleek prestatu zituzten akroesport lan horiek musikakin sartu zuten kanturen bat, sartu zuten ere dantzaren bat. Eta orduan, Imanolek, sekuleko afizioa du olako gauzetarako, ezta? Eta esan zuen, agian egin daiteke zerbait. Eta kurso horretan egin ziren akroesport ariketa horiek ikastolan erakutsi ziren eta egin ziren 6 edo 7 emanaldi oso arrakastatsuak izan zirelako. Ikasleentzat. Bai, hori ikasleek egin behar zuten gorputz heziketarako lan bat bezala. Eta orduan Imanolek hitz egin zuen ikastolako musika irakaslearekin, Letiziarekin, eta proposatu zion zerbait egitea. Eta orduan sortu zen lehenengo musikala, txanpon baten truke. Eta egin ziren 2 ipuintxo, nahiko ikasle txikiendako bideratua, baina musikakin, dantzakin, akrobaziak, antzerkiak, 2 ipuintxo. Barainaingo auditoriora joan zen ikastolako zuzendaritzak proiektua aurkeztea, aber lagunduko ziguten, gero egon ziren negoziaketak eta Barainaingo auditorioan aurkeztu genuen. Sekuleko arrakasta. Hori izatzen, etzen agertu eskola batetako kurso bukaerako emanaldi bat bezala baizik eta beste historia bat izan zen. Asko ere gorputz gehiagokin eta horren harira, ipuin hori egiterakoan ni beti dantza munduan ibili izan naiz eta txanpon baten truke Leti eta Ima nire gana etorri ziren eta lagunduko diguzu dantzakin eta hainbat gauzakin da, bai, sartu nintzen laguntzera eta orain arte. Bakizu gauza horiek nola gertatzen diren. Eta txanpon baten truke oso ongi atera zitzaigunez, hasi ginen pentsatzen, hor zerbait egin zitekela. Eta geroztik, hasi gara urtero. Eta jondak gorputz gero eta gehiago hartzen. Bai, gero eta handiagoa, hasieran baliabiderik ez, eta gero eta gauza handiagoak egiten eta kalitatea ere hobetzen. Zeona. Irantzu gainera, hau kokatzen da, pixket pentsatzen gehiago zentzu kurrikular edo akademiko batean, STEM, ezagitola izan duen, metodologia baten barnean, zer da metodologia hau eta nola lotzen da proiektu honekin? Metodologia hau da, arlo ezberdinak, uste dela, artea, matematika, zientzia, literatura, ez dakizkit denak mehatzitu dira, baina horiek danak elkarturik eta ikasleek dena jorratzearekin, hor dago oinarritua gure hezkuntza proiektu hau. Zer egiten dugu? Arlo guzti hauetan, hasieran bakarka lan egiten dugu, arloka, beraiek egiten dutela dena, adibidez,
nik gehien lantzen dudana dantza da. Hasieratik dantzariekin elkartzen naiz, eta koreografiak eta koreografiari eman behar zaion kutsu guztia eta zera, beraiek egiten dute. Beraiek proposamenak egiten dizkiate, eta nik esaten diet, ez zaizue iruditzen hau luzeegia dela, edo zaizue iruditzen hau ez dela fina, edo ez dezu ikusten hau igual aur txikiek ez dutela ulertuko, edo, bueno, gu joaten gera pixkat mugatzen. Imanolek lantzen du abeslarien eta antzeslan inguruko egin behar guztiak, Eba López orain dago gurekin zuzendaritza talde berrian, eta Eba López gure ikasle hori bada. Gozada, bada. Ze barruko guztia ezagutzen dut, orain dago beste aldean. Beraiekin akrobaziak lantzen dituzte, bueno, danak, orain badago ikastolan multimedia lanetan eta tretzo lanetan oso doain handiko irakasle bat, orain 5. mailan dagoena, David Albira, beti egon da gure garabaketak egiten eta guri laguntzen, baina aurten bete-betean sartu da. Berritu dugu ere beste arlo batzuk betetzeko ikastolan sartu den beste irakasle berri batekin, Idoia Asiron berak antzeslanak ikaragarri maite dituela, hor laguntzen. Orduan, talde bakoitzak bere lana egiten du. Dantzariek bere lana, akrobatek bere lana, atretzokoek, eszenatokia eta dana prestatzen. Multimedia taldeak, hainbat gauza egiten ditu. Bakoitzak bere lana. Eta hori izaten da, barkatu irantzu, kurso bateko klase bakoitzak badu funtzio bat? Hau eskolaz kanpoko ekintza bada. Eskolaz kanpoko ekintza. Hau egiten dugu asteazkenero 3:30 5:30. Gero, espezialidade batzuk, adibidez akrobatak elkartzen dira ere astelenetan 3:00 4:30, beste batzuk beste momentu batean, eta gero, hilean behin igande oso bat. Eta ikasleek izaten dute borondatea horretarako? Baina, orain casting berriak egin behar ditugu, gero kontatuko dizu zer den castingen asuntoa, eta 26 pertsonek eman dute izena. Karo, ja badu ere bai, rekorrido bat honek, eta zenbat haientzat ere bai, ez? Bai, 10 urte dira. Orduan, normalki casting horiek ez dira, aurten ez dugu jende berri gehiegi hartzeko paradarik, baina normalki saiatzen gara kanpoan jenderik ez uzten. Baina jende haunitz aurkezten bada, guk 50, 55 baino gehiago ezin ditugu kudeatu. Ez da erreza. Orduan batzutan, batzuk kanpoan utzi behar izaten ditugu eta eskaintzen diegu datorren kursoan berriz izena ematea eta orduan normalki sartzen dira. Bale. Karo, gero baita ere egiten duzu gira bat, egingo duzu orain gira bat, 50 pertsonekin gira bat egitea, pentsatzen dut komplikatu xamarra dela, ez? Bai. Bueno, normalki guk egiten dugun gira izaten da Donostia, Bilbo, joan izan gara Baionara, Tutera, horrelako gira izaten da, eta orduan autobusez eta moldatzen gara. Aurten, atera zaigu Islandiarako kongreso batetara goaz, eta ezin ditugu ikasle guztiak eraman. Egokitu behar izan dugu, eta 20 pertsonendako dirua lortu dugu Euskara Bidearen bitartez eta Euskaltzaindiaren bitartez. Hango kongresoa da antzerkia hezkuntza eta hizkuntz minoritarioetan egiten diren lanak aztertzeko. Eta beraiek, badakizu sare sozialak eta interneten bidez edo gure berri izan zuten eta eskaini ziguten eta hasieran amets bat ematen zuena, datorren uztailaren batean Islandiara joango gara.
Ez da gutxi, zailaren Ez batean pozik gaude, Islandiara joatea. Bai, Duela 10 pozik. urte sortu zen proiektu hori nola iritsi den, Genuke ez? imaginatuko inolaz ere. Hoi, irakasle bezala ere pentsatzen dut betegarria dela, ez? Holako zerbait egitea. Batez ere kongreso batetara goazelako eta kongreso horretan azteko, guk ikaslei esaten dieguna. Euskaraz egiten dugulako goaz, hori lehenengoa. Nire obsesioa da beti arlo honetan eta gelan ere saiatzen naiz, ikaslei erakustea euskeraz ere ongi pasa daitekela. Zergatik, gure ikasleek batzutan euskera erlazionatzen dute lanarekin, ikasgaiekin eta gero batzutan ikusten dituzu Mundu erderaz, formalarekin. Claro, hizkuntz formalarekin eta nik beti esaten diet euskeraz primeran pasa dezakegula, euskerak ere ate asko irekiko dizkigula, eta orduan gauza horiek ere importantea direla. Eta klar, honekin demostratu diegu ere euskerak ere antzerkiarekin batera eta gure hezkuntz proiektu horrekin batera, baina ateak ireki dizkigula beste gauza polit batzuk edo begira ze bidaia egiteko parada ez. Gero baditu bertze balio batzuk ere honek gibelean eta da azkenean bizi gara ez mundu erabat hiperteknologizatu honetan, arron individualista eta hemen eskaintzen zaie gaztei bertze modu bat aisialdirako. Ze garrantzitsua. Elkarrekin egitea zerbait eta gainera ez duena ekartzen zerbaiten kontsumoa. Baizik eta elkartzen gara eta gure gorputzak, ahotsak eta gaitasunak erabiliz, ongi pasatzea ez. Bai, eta horrela da, eta begira, atzo hasi gara ja datorren musikaleko gaiak pentsatzen. Eta atzo... Irantzu, inziso txiki bat, ez dizut galdetu zein izan zen aurtengo gaia, bai. Feminismoa jorratu zuten. Feminismoa jorratu dugu, emakumearen eskubideak. Aurten izan da emakumearen eskubideak. Zu badakizu, egon zela, joan zen mendeko hasieran, atorgile fabrika batean estatu batuetan, sute bat, nonan hil ziren emakume pila bat, gizon batzuk ere, baina emakume pila bat, beraiek errebindikazio bat zutelako, beraien lanen kondizioak eta aldarrikatzen, ez? Eta, hango garaian hori dena ez zegoen bat ere ongi ikusia, eta ez behar hori gertatu zen. Historia horren harira, neska bat iristen da fabrika horretara, kasualidadez neska ukrainiar bat, eta hantxe berak du olako aita bitxi bat bezala, liburu zaina dela, eta neska honek asko irakurtzen du. Eta liburu zain honen gana joaten da, eta esaten dio ze baliabide aurkitu dituen fabrika horretan, eta emakumeak ia esklabutzat hartzen dituztela, eta ezinezkoa dela, eta bera saiatuko dela hori aldatzen, edo saiatzen dela besteak konbentzitzen hori egiten ez usteko. Eta liburuen bitartez, saiatzen da indarra hartzen, historian zehar egon diren emakume indartsu eta importante batzuen bitartez. Eta orduan, begiratzen dute lehenengo txinatar bat, ez dakit izena ongi esaten, oso komplikatua delakoz, ikusiko bazen gure ikasleek ze ongi hauskatzen duten, zoragarria da. Orduan, ikusten dute emakume honek bere bizitza zientzia mundua, fisika mundua, da sekulekoa izan zen, eta ez zuen horregatik bere familia utzi, eta ez zuen horregatik bere ohiko egin beharrak utzi. Gero fijatzen dira Kleopatran emakume indartsu bezala, eta horregatik ere badago olako parte bat Egiptori eskainia ere, orduan Txina, Egipto, eta gero Marikulun zen emakume uste Parisekoa dela, baina euskaldun batekin ezkondua eta Euskal Herrian bizi izan zena. Eta berak aztertu zuen euskal emakumearen bizitza eta
jarri zuen beretzako izan zen eredugarri. Bere aizpatasuna eta bere aipat zera. Tardu jartzen dugu ere Marikulunen historioa, idazlea zela. Eta 3 emakume horien arira egiten ditugu eszena berezi batzuk. Bidaia baten barnean, Liburu bidai baten, bidaia- dana liburuen bitartez. Beraz, irantzun gai sozial bat hartu zuten, haiek aukeratua, gainera ez, eta haiek jorratua, eta haiek imaginatua. Eta haiek imaginatua. Ederra, aktualitateko gai bat, gainera, haiei ukitzen diena eta haien intereserakoa. Proiektu ederra beraz. Irantzu, hemen utzi beharko dugu, gure saioa motza delako. Edozein kasutan, egongo da aukera ikustekoan hemenka sutan proiektzio hau? Bai, urrian egongo gara Baluarten, urriak 11, gero joango gara Donostiara kursalera, eta joango gara, hau oso emanaldi polita da, Euskal Ikastolen elkarteko emanaldea, Campos Elíseos, ikastolatik mundura saioan, Bilbon egongo gara, eta begira, ekainak 14an miserikordia txeragoaz. Hori oso polita da. Eta gauza bat esaten usten badidazu, antolatu ditugu ikasleentzako kampus edo musikal kampus batzuk. Ikastolan eginda. Ekainean, gurasoak ja lanean daudenean eta ikastolarik ez dagoen garai horretarako. Eta jendeak animatu nahi badu, saiatuko gara holako musikal txiki bat egiten, bai arloka eta gero azkeneko saiotxo bat antolatuaz, orduan begira zenbat gauza dauzkagun eskutartean. Beraz, Euskal Herria baitere txirik ordatuz, Islandiaraino, emankizun emanaldi andana bat. Honetan utziko dugu, hortzen sutan emanaldia, antzerki musikal hori, Jaso ikastolako musikalen 10. edizio horretan, aski interesgarria, ea badagoen ikusteko aukera, eta hemen utziko dugu. Esker mile, Mila eskerra gurekin kontatzeagatik. Eskerrik asko. Plazer bat. Eta parlamentuan egon gara, erlijioako irakasleen egoera hobetzeko aprobatu den legearen inguruan parlamentariei galdezka. Ikus dezagun. Esan genuen legearen eztabaidan bertan, lehenik eta behin zalantza handiak ditugu, ia pasaden osoko bilkuran onartutako legea benetan ezartzeko aukerarik egongo den, printzipioz. Legeak planteatzen duena da, egun erlijio irakaslek dituzten kontratuen portzentaiak bere horretan mantendu behar direla 100%. Erlijio ikasgaiak karga lektiboa erdira murrizten baldin badu, nola egin daiteke hori? Beste funtzio batzuk eman da, esate baterako, zuzendaritza orduekin edo ikastetxeetan garatzen diren hainbat eta hainbat planetako ardurak emanez. Horrek zer ekar dezake, azken batean, beste irakasle batzuei ordutegiak betetzeko ere ematen zaizkien ordu horiek, erlijio irakasleei bere osotasunean emateko derrigorrezkotasuna. Eta hori Nafarroko Kontseiluaren txostenean ere oso zalantzan jartzen da. Azken batean, irakasle hauen erregimen kontraktuala ez da gainontzeko irakasleena, beste sarbide mota bate daukate, ez dira finkoak izan arren, ez dira funtzionarioak, eta gauza bada ezin kaleratu alizatea, baina beste kontu bada, hezkuntza administrazioari dagokiola eta ikastetxeen beharren arabera hori egin dezake, ordutegien banaketa eta destinoak mugitzea. Beraz, gure ustez oso zalantzazkoa da, kontrako txosten juridikoa dauka lege honek, eta ikusteko dago Hezkuntza Departamentuak nola pentsatzen duen helduden ikasturterako hau guztian tolatzea, baina jakinda. Gainontzeko irakasle
kasuan, eragina ere izan dezakela. Azken batean, beste interinoen kasuan, urte asko daramaten interinoen kasuan, kaso ordutegi lektiboa bete egiten zaielako bestelako funtzio hauekin. Eta, hau izango litzateke erlijio irakaslei, nolabaiteko, favore tratua edo ematea, eta beste batzuk agrabiatuak senti daitezke, sindikatuek ere ez dutelako hitzik esan, eta mai sektorialetik ez delako pasa. Kristau erlijioa ematen da, erlijio katolikoa ematen da, eta konfesionala. Guk interesgarritzate jotzen dugu erlijioen historia, hori ere kultura badelako, eta bai artean eta bai literaturan, eta bai gure zibilizazioaren historiaren parte delako, baina erlijio konfesionala ematen den neurrian, horrek eskatu beharko luke islama ere emanalizatea, edo budismoa, edo ikasle, hainbat eta hainbat ikasle bestelako erlijioak baldin badituzte etxeetan, denek izan beharko lukete eskubide berbera. Guk edozein kasutan ez dugu uste, ez batak eta ez besteak tokirik izan behar dutenik hezkuntza sistema, baina bai, erlijio katolikoa da, bermatua dagoena Nafarroko ikastetxeetan. Eta hori konkordatua Vatikanoaren bidez, Vatikanoarekin sinatutako akordio horren baitan derrigorrez eskaini behar zaie familia guztiei. Beraz, badauka berezitasun hori. Ez da erlijio konfesionala bere horretan edo erlijioak, baizik eta Vatikanoak ezarritako, inposatutako eskaintza hori derrigorrezkoa izan behar duela. Zalantzari gabe, erlijioak gure ustez, erlijio konfesionalak eskolatik kanpo izan beharko luke. Eremu pribatuari dagokion kontu bada, personari dagokiona, familiari dagokiona, eta eremu pribatuan. Estadua akonfesionala da, printzipioz, baina hezkuntza sisteman, esan bezala, eta Vatikanoarekin sinatutako konkordato hori indarrean dagoen bitartean, familiek eskubidea daukate, hezkuntza ere termino erlijiosoetan jaso ahal izateko, baina hori gure ustez 21. mendean erabat anakronikoa da, inori ez zaio ukatzen daukan eskubidea edozein erlijio profesatzeko eta garatzeko bere eremu pribatuan. Baina badira beste ikasgai batzuk, bestelako baloreak lantzeko, bestelako ikasketak, mundu ikuskera zabalagoa ematen dietaenak gure ikaslei eta zalantzari gabe, horiek tokia handiagoa beharko lukete hezkuntza sisteman eta ez erlijio konfesionalak. Bueno, aste honi ekin diogu bestondoarekin, AGEak jota, eta bada oso aste intensoak bizi izan ditugula gai honen inguruan igaro diren hauek, eta luzetik datorren eztabaida da. Nik azaldu izan dut, edo behintzat saiatu izan naiz azaltzen, ez dakit gero ulertu den edo ez den ulertu nahi. Zeintzen hartutako konpromisoa, bai bederen geroa bairen partetikan. Izan ere jakin badakit, ezberdinak direla, Navarra Sumaren edo kasu honetan geroa bairen interesak, helburu orokorrak, testu ingurua bera eta gutizia, ezta? Edo zergatik eta zertarako mugitzen garen eta gauden azken batez politikan. Guk argi daukagu zertarako etorri garen unera, eta bada jendearen bizitza oro har hobetzera, alden neurrian. Langileriari dagokionez eta bestei ere bai. Orduan, kasu honetan guk argi geneukan hasieratik afera hau langileriaren afera bat zela. Sindikatu batzuk irten dira defendatzera, beste batzuk epel-epel ibili dira, eta beste batzuk argi eta garbi kontra agertu dira langile talde honen interesaren eta aldarrikapenaren kontra. Harrigarria ere bai, ez? Denak ere bai irakasle izan da, ez dut hau ahaztu nahi. Denak ere bai irakasleak dira, izan ere ezinbesteko baldintza baita hori aritzeko egun eskola publikoan edozein ikasgai irakasten erlijioa ere bai. Asko eztabaidatu da irakasle hauen sarrerataz, ia arzobispoak edo artzapezpikoak egiten ote dituen zuzenean izendatu eta sartzen diren eta horrez geroia gelditzen diren elizaren babespean. Bueno,
esan dugu, azaldu dugu Amaika Bider, Eliza katolikoak, erlijio katolikoa irakasten duten irakasleei ematen diela agiria. Hizkuntza eskolak ingelera irakasteko C bata ematen duen bezala. Eta hor zerrenda bat badago, non agertzen diren zeintzuk duten agiri hori, eta zeintzuk diren gai, gauzak horrela, zeintzuk diren gai, ikasgaia emateko eskolatan. Ez da hartzapezpikutza, Eliza, hemen bada prepolitikoa, edo kasu honetan parlamentu honetan ematen ari den eztabaida aurretik dagoen argudio oinarrizko bat. Eta bada, estatuak frankismo garaian Vatikanoarekin egindako akordioa. Eta hortik abiatu behar dugu ulertzeko egun irakasle hauen jarrera, egoera eta etorkizuna zein den eta zein behar duen izan. Hori ezin dugu ahaztu, eta guk ez dugu ahaztu nahi. Eta ez dugu geroa baitik ahaztu nahi, egun Espainian dagoen gobernua, Podemos, edo Unidas Podemos eta PSOE-rena, ari dela mantentzen konkordatua Vatikanoarekin. Ez duela salatuko eta ez duela aldatuko deuse. Hori da dakiguna. Diot, ongi zehaztearren non dagoen bakoitza. Eta bien bitartean gu gaude erlijioa, edozein, evangelika, kristaua, eta kitxo, zehazkenean, hemen Nafarroan, beste erlijiorik ez baitago egun arte eskolan barruan, erlijioa, edo erlijioak, nahi bezala, eskolatik kanpo egon behar dutela defendatzen dugu geroa bain. Hori esan dugu Amaika Bider. Eta guretzako eskola laika bat, bada erlijioa bere baitan eskaintzen ez duen eskola bat. Eta egun eskaintzea derrigorrezkoa da, Espainia osoan. Estatuko legediak hala behartzen baitu. 82 geroztik ere bai aukera dute islamikoa nahi dutenek edota judutarrek. Baina dakigula ez dago islamikorik eta judutar erlijiorik eskaintzen duen ikastetzerik egun Nafarroan. Nik izan nuen Amaika bilera, komunidade islamikoarekin, izan ere euren aldarrikapena hori baita, eta iruditzen zait zilegi gainera, eta iruditzen zait oso arrazoi handikoa, eta bada, legeak ahalbidetzen baldin badu, euren erlijioa egotea eskolan baitan ere, zergatik erlijio katolikoa eta evangelikoa bai, eta islamikoa ez. Gauzak horrela ikusita, eta estatuak konkordatua Vatikanoarekin, bertan bera uzten ez duen bitartean, iruditzen zait, eta iruditzen zaigun geroa bain, denek ere beharko dutela eskubide bera eduki. Eztabaida hori zabaldu genuen, meloia handi bat zen, eta zabaldu genuen pasaden legealdian. Eta ez genuen sartu islamika eskolatan, izan zen, ez genuelako topatu hori emateko agiria duten irakaslerik gure artean. Ze eskubidea besteik bezala eduki badute. Hori bat. Gure asmoa zein guztiak kanporatzea. Horren alde egin genuen galdetu zitzaigunean LOMLOE idazten ari zenean eta lege berria egiten ari zirenean. Hala azaldu nion nik neuk zela ministrari, baina karo, zela ministrak egin zuen LOMLOE idatzi, gutxieneko legalera murriztu erlijioen ikasgaia, eta segituan Vatikanora joan zen, izan ere egun Isabel zela baita Espainiaren ordezkaria, estatuaren ordezkaria Vatikanoan. Hori da dakaguna eta hori da testu ingurua. Eta hortik gatoz. Eta horregatik erlijio irakasleak izendatzen dira beste era batera. Sartzen dira eskolara beste modu batera. Eta egiten dira gauzak egiten diren bezala. Eta eskolak behartuta daude eskaintzera, baina familiak ez daude behartuta hautatzena. Nik beti esan izan dut nire kasua hori da. Nik sekula ez dut hautatu ikasgai hori ez niretako eta ez nire semeentzako. Eta hori ere norberaren arduran dago. Ze ez dugu inorren gainatu behar. Diot, gauza bat da eskaintzea hau ez eskaintzea, baina kontuan hartu behar dira ere egungo datuak Nafarroan. Eta zenbat familiek
eta ez eskuindarrek soilik. Hautatzen duten erlijioa gurean, gugandik oso gertu, eta eskola guztietan. Eta hautatzen jarraitzen dute. Eta askok eramaten dituzte euren seme-alabak eskola erlijiosoetara, eskola katolikoetara. Bueno, hor bakoitzak badaki zertan dabilen eta zein den bere autua eta zein egiten duen autua oro har gure soziedadea eta azken batez ere bai gure hezkuntza sistema modu batekoa edo beste batekoa izan dari. Geroa bain, argi geneukan gauzak horrela, egin behartzela, murriztu eta egin behar dela. Uste dugu lege honek inondik inora ez duela oztopatzen ikasgaiaren murrizketa gutxieneko legaletara. Egin behar dela murriztu ikasgaia, baina horrek ezin zuela suposatu 30 urte baino gehiago administrazioarekin kontratua duten langile fijoen lan baldintzen urraketa. Hori eskatzen da hemen edozeinentzako, Trenasan lan egiten dutenentzako, Kaiaban lan egiten dutenentzako, 11 enpresatan lan egiten dutenentzako. Esaten da, igual dio, baldin eta lan eskerga edo lan karga murriztu egiten bada. Langile hauek badute eskubide batzuk eta badute kontratu bat eta hura mantentzearen alde egiten dugu. Hori egin izan dugu, bai geroa bain. Eta bai beste alderdi askotan parlamentu honetan. Heldu dira irakasle hauek, eta hauentzako eskubiderik ez. Hauentzako bermerik ez. Eta hauentzako amaitu eginda ibilbidea lan munduan eta lan publikoaren munduan. Bira, hauek badute finkatua, euren lanpostua, fijoak dira. Eta lege honen bidez ez da inor funtzionarizatu behar. Mantenduko dituzte, egun dituzten baldintza berberak, eta ez dira funtzionarioen baldintzak. Hemen ere bai bada klasismo handi bat eta sektarismoari lotutako klasismo horren bidez kontatu dira egia ez diren gauza asko. Oso prekarizatuak daude irakasle hauek. Gehienek ere bai ez dituzte kontratu osoak, oso kontratu murriztuak dituzte. Jardunaldiaren 20%, jardunaldiaren 15%, jardunaldiaren 60%. Hori bermatzea esarri da legean bidez. Eta ez da bermatzea erlijioa ematen jarraitzeko, baizik eta legez aurreikusita dauden beste 11, zehazki 13, baina beste hainbat aktibidade egiten jarraitzeko. Esan izan dugu, badirela, koordinatzaileak, eskolae koordinatzaileak, kalidade koordinatzaileak, COVID koordinatzaileak, proa arduradunak, beste hainbat programatan arduradunak ere bai, guardiak, bai atsedenaldietan, bai liburutegietan, bai egun ere bai egiten dituzten aktibidadeak dira hoiek. Eta zentroetan ongi asko badakite eta onartzen dute, eta ez da bakarrik onartzen dutenik baizik, eta orduan denek ere ongi aski jakin badakite, diot zentroek, irakasleek, hezkuntza komunidadeak azken batez, zeintzuk diren egun ere bai irakasle hauek egiten dituzten lanak ikasgaia bera emateetik haratago. Hori bera egiten jarraitzeko esaten dugu. Ez da besterik. Horregatik esaten dugu lege hau inokua dela. Inokua gainontzeko irakasleentzako. Eta ez dela inor kontratatzeari utziko, beste ikasgai batzuk emateko eskolatan hauek mantendu ez gero. Hori gezur hutsa da. Eta irakasle hauek ez dituzte matematikak edo gorputz heziketa emango. Inondik ere ez. Emango dute dagokiena eta haratago pitin hori konpletatze aldera, esaten da, zentroek badituztela behar ugari, egun dituztenen adineko beharrak edo gehiago, eta badituztela langile hauek, fijoak direnak, hortze eskura, indartze aldera behar dena. Indartze aldera behar dena. Guk esaten dugu, guretzako ez da inor sobra. Ez da inor sobra. Eta hemen, egun hauetan, entzuten ari garena da,
beste ikasgai batzuetako irakasleak sobran egon direnean bidali dira etzera. Ba hauek ere bai, ez, horiek etzera bidali direnean kexatu egin gara. Eta murrizketetaz hitz egin dugu. Eta orain argudioa da, haiei bezala hauei ere aplikatzea errezeta bera? Gainera, egoera ezberdinean eta baldintza ezberdinekin, ze horiek interinoak ziren. Baina hauek dira fijoak dira. Eta gainera, deskubritu dugu prozeso honetan guztian, ez direla zikera etzera bidaltzen ahal. Diot, kontrato fijo horiek egun erreforma laborala edo lan erreforma berriari esker mantendu behar dira bai ala bai. Ze orain arte egiten altzituzten etzera bidali eta indemnizatu. 21 geroztik ezin zaie aplikatu hori. Orduan, zein da egoera? Bira, 13.000 irakasle baino gehiago daude egun funtzio publikoan kontratatuak edo funtzionarioak edo interinoak. Tartean, bada talde hau. 13.000 baino gehiagoren artean badira 160 irakasle hauek. Gehienak ere bai emakumezkoak, gehienak ere bai 55 urtetik gorakoak. Askok eta askok administrazioarekin 30 urte baino gehiago dituztela lanean eta kontratuak bata bestearen atzean. Fijoak. Jubilatzetik oso gertu. Bueno, 160, 13.000aren artean. Fijoak. Lan baldintza jakin batzuekin. Estatuak Vatikanoarekin besteak beste dituen tratuei esker. Eta zer egin behar zaie? Murriztu gehiago egun duten kontratu prekarizatu eta murriztu horiek. Ez dugu lertzen ahal. Ez dugu lertzen ahal nolatan iruditzen zaigun bidezko hori. Izanen balira, erlijio irakasleak izan ordez, beste edozein dinamikatako irakasleak, egonen ginateke denak pankartan jarriak kanpoan. Orduan, hori ez bada sektarismoa, tordaian norbait eta saldu dezala, bino gu lertzeko moduan. Zenik oraindik ez dut ulertu non dagoen aldea. Ez da erlijioa badenik edo baduenik horrelako ez dakit garrantzi nabarmen eta pisuzko bat egungo hezkuntzan. Zorionez ez. Eta lonloe onartu denetik are gutxiago. Denek ere ez dute lonloe onartu parlamentu honetan, badakigu, Navarra Sumak ez du onartu, baina EH Bilduk ere ez. Eta tartean bestelako iritzi asko dago. Lonloe onartu zen, jakinda horren eraginez egingo zela are gehiago murriztu ikasgaia barkatu. Baina ez da desagertu, hori denek ere badakigu. Baina murriztuko da legez, ala jarrita dagoelako. Gerta daiteke zer, lomzerekin gertatu zitzaiguna, etor dadila beste gobernu bat, PP buru duena, pare bat urtetan beste lege bat egin, onartu, baldin eta horretarako nahikoa babesa badu, eta berriz ere edukitzea erlijioa eskolatan, sekulorun, amen. Gerta daiteke, eta horrela ibiliko gara, pipauza aurrera, 11 atzera, bien bitartean langile hauen egoera zein, esaten ari garena, eta gerta daiteke egun, 100 jarduna duen irakasle bat egotea, Iruñetik, Iruñe herrirako ez dakize beste tokira joan behar dena, egunero lanera, eta egunero joan etorrian 100 kilometro baino gehiago egiteko jardun hori, eta irabazteko hilean 450 euro. Horretaz ari gara. Eta horri murriztuko zaio erdira. Eta utziko zaio 5 sesiorekin izan ordez 3rekin. Eta geldituko da jardunaren 12%rekin. Eta ibili beharko du 100 kilometro joan etorri ez dakiz eskolatara, irabazteko hilean 200 euro. Horretaz ari gara. Ez gara 2.700 euro irabaziko duten funtzionarietaz. Ze hori bada, gezurtzea, nahaztu nahi izatea, eta azken batez oso injusto eta oso gaiztoa izatea kolegekin, diot, orain beste irakasleetaz ari naiz. Ze azken batez irakasleak dira ere bai, eta begira, hauek etzera joan ez gero,
sartuko lirateke konpetentzian beste interinoekin. Izan ere, denak ere bai, irakasleak baitira, eta zerrendatan baitaude izena emana dutela. Esperientzia uniz dute, eta ziurrenera jarriko lirateke lanean beste asko baino lehenago, hori litzateke bidaltzea hauek konpetitzera eta beste batzuren bizkarrera. Baina ustea dauden lanpostuan, eta ez erlijioa ematera baizik eta bestelako lan komplementario horiek egiten, iruditzen zaigu badela aukera duina emakume hauentzako guztientzako. Eta jubilatu ahala joanen dira euren etxetara edo nahi dutena egitera. Baina jubilatu ahala. Eta euren eskubideak bermatu egin direla. Onera etorri zen beraiekin bombero bat, izan ere, bomberoetan ere badira giza horretako kontratatuak. Kontratado laboral indefinido, deritzona administrazioan baitakoa. Eta berak ere argi esan zuen hemen parlamentuan sesioan etorri gara eta hemen egon nahi izan dugu gure lankide hauek babestera. Izan ere gu bezain lankideak baitira administrazio publikoan eta guk ditugun eskubide berberak dituztela pentsatu nahi dugu. Eta hori aldarrikatzera etorri zen zuhiltzaile hori. Eta esan zuen ere igualak dira, berdin-berdinak, eta guri egingo baligute bezala sentitzen dugu hau. Eta gauza bera, gertatuko balitz zuhiltzaileekin, zer esango zuten egun kontra gertu diren horiek guztiak. Minoromena da, ere bai, ez da bakarrik lan berdina edo lan baldintza berbera dutenen arteko ezberdintasuna nola egin den markatu ideologia edo erlijioa dela medio. Baizik eta guk azaldu dugu 11 bider, Galizian, Euskadin edo Euskal Autonomia Erkidegoan eta Katalunian berdintzu eginda antolatu erlijioaren murrizketa eman eta gero, ikasgaiaren murrizketa aplikatu eta gero. Eta ez da horrelakori gertatu, 3 kasu horietan sozialistak alde. Euskal Autonomia Erkidegoan, aurrekoan esaten genuen, hemen Maiorga atera zen, Ramirez jauna kontra erabat gogorarazi nion, ea alde agertu zen Euskal Autonomia Erkidegoan orain 4 egun, hau onartu zenean. 2007an onartu zen, eta 2016an okerrez banago sartu zen legean, hitzarmen kolektiboaren legean, anexo batean, hor jasoa. Eta zeintzuk egin zuten alde, esaterako ELA sindikatua. ELA hezkuntza aldekoa da, baina, noraino eta ministerioari ere eskatzeraino gutun baten bidez, pasaden urteko azaroan, egin dezala aplikatu Euskadin, Galizian edo Katalunian eta aitzinera ere Nafarroan aplikatuko den hau, estatu osora, ekidite aldera, hemen gertatu dena. Bueno, hori da ELA han, ELA hemen beste jarrera batean dago. PSOE han eta han alde, hemen beste jarrera batean dago. Eta bakoitzak jakinen du, non daukan bere proiektua, nazionala, territoriala, ez dakit, partidarioa edo ez, edo zertan dabilen. Desde logo guk hasieratik argi geneukan, hala esan genien gobernuan geudenean ere bai, Barkos presidentak hartu zituenean, esan genien argi eta garbi, borrokatu behar genuela. Erlijio ikasgaia murriztearen alde, orduan lomce geneukan topatzeko gure naia, baino gainditu dugu, hori egingo genuela, bistatik galdu gabe, euren eskubideak. Eta hori da egin duguna. Ezberdintzea, erlijioa batetik, ikasgai baten murrizketa bestetik, lan baldintza bestetik, eta sektarismoa alde batera utzita. Sektarismoa alde batera utzita. Akaso, egon beharra dago gu gauden tokian, ez da? Diot, inongo filia eta fobiari gabe, errezagoa da politika egitea horrela. Bueno, aste honetan tramitatu egin da, Nafarroako Elizak abusatutako ume, personen
errekonozimendurako legea. Ikusteke dago, oraindik tramitazioa luzea izango da, baina lehenengo urrats importante izango da, Eliza Katolikoaren baitan, ikastetxeetan, eta ja orain dela markada batzuk abusuak salatu izan dituzten personei lehenik eta behin errekonozimendu soziala emateko. Geuk lege proposamen hori sinatu dugu, gobernua osatzen duten taldeekin batera, baina dozen kasutan irakurketa propioa ere egiten dugu. Bada, urrats importante bat, baina ez da nahikoa. Aitortza eta erreparazioa, bi hanka horiek behar ditu lege honek, eta momentuz errekonozimenduaren arloari irekitzen zaio bidea, baina hor erreparazioak ere morala. Neurri batean eta baita ekonomikoa ere gainontzeko biktimen kasuan bezala, horrek ere bidea egin beharko luke. Edozein kasutan eta esan bezala, lehenengo urratsa da, biktimen elkarte batzuk badaude Nafarroan eta horiek pozik agertu dira, baina jakinda urrats honek beste batzuk beharko dituela aurrerantzean ere. Beraz, bidea lehenik eta behin, goazen lege hori onartzera, Estatu Espainiarrean lehenengo legea izango da termino hauetan, batzorde independiente bat osatuko da, eta ikusteke dago honetan ere ia Eliza Katolikoak bere gain hartzen dituen behar diren erantzukizunak. Hezkuntza eta beste gai laboral bat 03arena. Hemen ere elkartzen dira gauza honitz, badakigu ez dela soilik gai laboral bat, oinarrizko gai estruktural bat iruditzen zaigu, izan ere, oraindik ere zehaztu gabe edo erabat indartu gabe eta ongi oinarritu gabe baitagoen gaia dago mahai gainean. Eta bada, 03a hezkuntza etapa bat dela, badela hezkuntza ziklo bat eta hezkuntzari dagokiola. Eta hezkuntzak hartu behar duela bere baitan eta bere gain. Bere baitan horren ardura guztia hartu eta bere gain horren finantzaketa. Alden neurrian bai bederen, bien bitartean dena osotasunean hartu ez daiteken bitartean udalekin konbenioak edo hitzarmenak eginez eta familien karga alden neurrian arintzen. Baldin bada osotasunean hobe eta ezin bada arintzen alden neurrian. Eta iruditzen zaigu, nahikoa dela, hori esan dute 03ko langileek eta bazela garaia gai hauek guztiak jorratzeko eta mahai baten inguruan jartzeko eta mahai horretan behar ziren eragile guztiak batzeko. Hori zen edo behintzat guk horrela ulertu genuen, 03 kolektiboaren eta plataformaren aldarrikapen nagusia nahi zutela, eragile gisa, eta azken batek sektoreko langileak nik uste dut horretan zalantzik ez dugula izango, eragileak badirela gai honetan, nahi zutela egon, euren etorkizuna erabakiko den mahai horretan jarriak. Jakin badakigu mugimendu epel bat egin dela departamentuaren aldetik, eskaini zaie egotea mahaian jarrita baino gonbidatu bezala, ez dakigu zertan itzultzen alden hori, zertan zer nolako emaitza ekar dezaken horrek, ez dakigu. Baina, ikusteke dago eta pentsatu nahi dut plataformatik bertaratuko direla. Okerez banago bihar da hitzordua, baina bihar mahai horren ingurura elkartu aurretik gaur hemengo komisioan batzorde salan izango ditugu eta entzun ahal izango dugu hau guztia horrela den, ez den, zein den egun egoera, nola joan den greba, zer asmoa duten aitzinera begira, zer terminoetan hitz egin duten edo hitzartu duten edo konprometitu diren departamentuarekin, familiek zer dioten, eskolak nola dauden, udalen jarrera zein izan den ibilbide honetan zehar, zalantzik gabe hasteko gaia izanen da, eta nahi dut pentsatu emankorra izango dela gaurko sesioa, emankorra izango dela biharko bilera hori, eta ez dela izanen egun bakarreko zita edo hitzordua, baizik eta aukera izango dutela prozesuan zehar
konpartitzeko eta euren ekarpenak egiteko mahai horretara, eta departamentuak behingoz ateak zabalduko dizkiela, baino interesakin, benetako interesarekin, eta entzun eta bere gain hartu nahian plataforma honen ekarpenak. Guk errekonozitzen dugu plataforma eragile ezinbesteko bat bezala, eta plataformarik gabe ez dugu uste aurrera egiterik badagoenik gai honetan. Gero plataformak egiten dituen aldarrikapenak eta hoien inguruan, eztabaida eta gero adostasunera heldu daiteke, pentsatu nahi dugu adostasun hori bilatzeko borondatea egongo dela. Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan Javier Mangadorekin gaude. Arratsaldeon, Javier. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik. Zuei. Javier Mangado bera historiazalea da, divulgatzailea, idazlea ere, erran dezakegu. Eta, bueno, hain zuzen ere, Javier, orai hitzaldi ziklo bat prestatu duzu, ezta? Zabalguneko harresiak zer den, zer izan zen, eta zer izan zitekeen, ez? Titulo horren azpian, eta, bueno, hortaz, solasaldi batzuk egingo ditugu orain. Bai, Zabalguneko harresiak iaia erabat desagertuta daude. Eraiki zituztenean, orduan prozesua oso luzea izan zen, 16. mendetik aurrera, eta jakina guztia batera ez ziren eraiki. Orduan, eraikia hala konturatu ziren, artillaria gero eta potenteagoa zela. Orduan, eraiki hala obsoleto, geratzen zirela, ez? Baliorik gabekoak. Orduan, pixkanaka joan ziren, usten, eta azkenean ja, 20. mendean, edaren hasieran, 1915, hiria zabaldu behar zen, ez? Harresiek estututa zegoen, arras estututa, eta orduan bizimodua nahiko deserosoa, antihigienikoa, osasunaren aldetikan oso txarra, oso insalubrea zen, orduan eraitsi zituzten, gehienak, iaia guztiak, zabalgunearen aldetikan, besteak ja badakigu oraindik badaudela, baina justo zonalde hori, hegoalde, ekialde zonaldea, gutxi gora bera, desagertu ziren. Eta orduan, lehendabiziko hitzaldi honetan, egin duguna izan da, ekialdeko aldea, ekialdeko partea, eta han geratzen da aztarna bakarra. Eta da San Bartolome gotorlekua. Aurrean dago Labrit bastioia, baina tartean badago Txantreako bidea, Txantreako aldapa. Orduan, nolabait esateko, geratzen den aztarna bakarra, dela San Bartolome gotorlekua. Javier, harresi hauek gu kokatzeko ze eremu hartuko zuten gaur egungo Iruñean? Zer sartzen dute barruan? Gaur egungo Iruñean izango zen San Bartolome gotorlekutik, hau da, Medialuna parketik, Medialuna parkeko hasieratik, gutxi gora bera, izango zen Zezen plazan bazegoen beste bastioi bat, Tejeriako bastioia. Hori eraitsi zuten Zezen plaza egiteko. Orduan, Zezen plazatik, alde zarreko aldetik, izango zen telefonika eraikinaren aldea, eta hortik, Amaia kaletik, eskuinera, gutxi gora ez, Carlos Hirugarrena, etorbidea, han zegoen beste bastioia handi bat, erreginaren bastioia. Gero, jarraitzen zuen San Ignacio aldera, San Ignacio Elizaren aldera, han zegoen, harresi bat, San Nikolas harresia izenekoa, ate bat, orain arte Carlos Hirugarrena zine aretoak egon diren tokian, han zegoen ate bat, San Nikolas atea.
hori, desagertu ez, desmontatu zen eta orain dago zera Takoneran. Takoneraren buruan dagoen ate hori, ate elegante, dotorea, hori zen San Nikolas atea. Eta handik aurrera, gutxi gora bera, Lizarra kaletik Ziudadelaraino. Hori guztia itxita zegoen, harresiz. Eta bere garaian, erranduzu hau, 16. mendean egin zirela. Ez, 16-17 eta iaia 19. Eta 19 ere bai. Ontzen urte. Bai, Eta garai horretan, behintzat hasi zirenean egiten, Iruña hor barruan zegoen. Bai. Hori hartzen zen, ez? Iruña zen, hori, gaur egungo zentro... Iruña gunea zen barrukoa. Gero, klaro, egin zuten, pentsa ezagun, harresia hauek hasi zirela eraikitzen Nafarroaren konkistaren ondoren. Orduan, klaro, Iruñan bazirela legitimista asko oraindikan. Zan nahi dut, erregearen kontrakoak. Orduan, Ziudadela egin zen, hori bitxia da, eta, esatekoa da, Ziudadela egin zen, 5 bastioirekin, orain 2 desagertu dira, alde honetako, alde zaharreko 2 desagertu dira, baina zen, kanpotik defendatzeko, baina baita ere barrutik defendatzeko, Osea, jendea, Iruñeko jendea, arriskua zen, matxinada ikeko, eta orduan militarrek beren buruan defendatzeko ere bai, barrutik eta kanpotik. Hori Ziudadelaren, osea, Ziudadelaren funtzioa zen baita ere, Iruña barruko matxinadak. Iruñekoen kontra defendatzeko. Ze kuriosa. Bai. Harresi hauek, hala ere, konkista garai horren ondotikoak dira, ze asmorekin egiten zuten, erran dut, bazegoen garai horretan erasoak izateko arriskua. Arriskua bai. Pentsa ezagun Iruña dela, dagoela kokatuta, Europatik etortzeko bide erresinetako baten aurrean, bidean justuan, eta da Orreaga. Osea, penintsulan sartzeko Orreaga da bide erresena, edo ez hain zaila, eta beste aldean ja izango zen Katalunia aldean, ez? Orduan, klaro, argi eta garbi ikusi zuten, agintariak argi eta garbi ikusi zuten, Iruña defendatu behar zela, ez? Oztopatzeko, sarrera hori. Agirietan agertzen da, Pamplona, ¿cómo es? En castellanías, Pamplona, la cabeza puente, no la baita esateko. Vale. Gero, sarrera, gaztelerako, norbaiten nahi bazuen gaztela konkistatu, Iruña gainetik lehenengo. Bai, edo peninsula ondoan, osea, peninsula osora pasatzeko. Eta hori, Karlaundiren garaitik argi zegoen, Karlomagno. Pasatu zen hemendik eta harresia bota zituen, eraiki zituen, hori ja lehendabizikoa. Gero, Napoleon, esan ziren, hemendik pasatu dira jende guzia. Orduan, klaro, defendatu behar zen. Eta defentsa hori, militarren aldetikan oso zorrotza zen, ez bakarrik harresia. Baizik eta inguruko alde batetik, kanpotik eta bestetik barrutik, eremuak. Pentsa ezagun, harresietatik kanpora eta barrura, hainbat distantzia, barrura, pentsa ezagun, gaurko Ziudadelatik, San Anton kalera arteko eremu hori garbi izan behar zen. Eraso baten aurrean ikusteko, etsaiak, garaiz ikusteko eta aurre egiteko. Ezin zen eraiki, ez da txabola bat ere. Gero, kanpoaldera, jakina, Iturramaraino, hori dena libre, esan behar zen. Milagrosaraino ere bai, Donibane guztia ere bai, sartuta zegoen. Eta gero, Rotxapea esan duzela bere guztia, libre, arras libre. Kontua zen, horiei deitzen zitzaien las zonas polémicas. Eta debekatuta zegoen eraikitzea, zer gauza eraikitzea, arbolak landatzea, zuhaitzak landatzea,
Eta eraikitzekotan, zerbait eraikitzekotan, edo egurrez egina, edo adreiluz edo buztinez egina, horako tiro batekin, kainoi tiro batekin, desaitzeko modukoak. Ez, nola baitera inbasorek ez erabiltzeko hiri haien defentsarako, ez? Haien babes bezala. Babes bezala, bai. Eta horregatik adibidez, beste, ez dakit, detaile bat eta nahiko kuriosoa, orain Txantreako bidean dagoen komentua, monjen komentua, Las Adoratrices uste direla, orain buruzari naiz eta naz naiteke, orain noria berria, noria zahar bat aurkitu dutela eta orain rotonda bat egin dutela Txantrea buruan, Txantrearen sarbidean, oso eliz polita eta dotorea dute, ez? Arriskoa, baina ez, lehenengoa ez zen arriskoa, lehenengoa zen zurezkoa. Zurezko eliza. Zurezko eliza. Eta horren ondoren, zona polemika horiek deusestatu zirenean, pentsazagun hori izan zen, 1900 osea, 20. mendean ja. Eta orain ja eraiki zuten orain dagoena, dotorea eta ongi egina, ez? Eta errotxapea guzia libre. Javier, arresi horiek balio izan zuten zerbaiterako, erran nahi dut, erasoren bat edo... Sekulan ere ziren erabili. Ez ziren erabili. Sekulan ere ziren erabili. Pentsa ezagun, mende horietan barna, adibidez, 19. mendean gertatu zirela karlistadak. Gerra karlista, ez? Eta orduan, gerra zibila zen. Osa, barrokoen kontra. Orduan, Iruña zen liberala, baina karlistak kanpoan zeuden. Eta orduan, argi eta garbi geratu zen, hori 1874 ez geroztik, ja, argi eta garbi geratu zen, eskabamendia menperatzen zuena Iruñaren menpe zeukala. Argi eta garbi. Ze, haiek karlistek kokatu zituzten, beren kainoiak, kokatu zituzten, ez eskabako puntan, ze punta dago urrunegi, Iruñetik urrunegi, baizik eta olako lepotxo batean, orain zera Orbina parean dagoen lepotxo horretan, han jarri zituzten kainoiak, kanpamendua bai goian, tontorrean, eta handik bombardatzen zuten Iruña, baina asako. Beraz, Iruñak badu nolabait ere estrategikoki ahulgune hori, ez? Ezkaba etortzen zaio fatal. Bai, olako algunei deitzen zaien militarren hizkera berezian, padrastro. Osea, padrastro da toki bat, hiri bat, edo herri bat, edo toki bat erasotzeko modukoa, goitik bera. Goitik bera. Pentsa ezagun, olako kainoikada bat, Iruña dago, 254 metrotara, gutxi gora bera. Bestea dago 600, tontorra dago 700. Orduan, pentsa ezagun, goitik bera oso erresa da, zera tiro egitea. Aldiz, hori defendatzea, nondi defendatzen zen Redin aldetik. Redinen baziren kainoiak sartuta, oraindik badago, narresia eta ikusten dira zuloak kainoa jartzeko, ez? Pues kainoi ziztrin horiek egin behar zuten aurre eraso guziari, eskabatik, zetozkien, eraso guziei, orduan, imposible zen. Orduan, ikusi zen, arresiak baliogabeak zirela. Orduan, hori 1874an geratu zen argi, gero pentsa ezagunen, 20. mendearen hasieran, 19. bukaeran, hegazkinak hasi zirela erabiltzen gerretan, eta orduan arresi guziak baliogabetuak geratu ziren, baina erabat. Orduan, bazpada, klaro, 19. mendearen hasieran, pentsatu zuten, 1874, pues 78an pentsatu zuten Iruñekoek. Zera, eskabako tontorra gotortu behar da. Eta orduan, eraiki zuten hango gotorlekua, el fuerte barkatu, deitzen dena. Pentsatzen zen nolako obra zen. Orain ikusten dugu eta ze polita, ikusgarria eta, baina, klaro, 1878tik 1919 arte
ibili ziren eraikitzen. Osea, eraikuntza izan zen sekulakoa, 40 urte. Baina era berean, akitu zuteneko, orduan ja bazien hegazkinak eta ez zuen sobera funtzionala. Esken Nafarroa beti joan da. Atzetik, gibeletik. Orduan, eta harresiak, Iruñeko harresiak, ez baziren sekulan ere erabili eraso baten kontra, Ezkabako gotorlekoa ere ez. Erabili zen, bakigu, zera kartzela. Kartzela eta kuartel bezala, kartzela zera gerra zibilian, baina defensarako segulan ere ez. Ez zen erabili. Ordan geratu dira, obsoletoak dena. Javier, bertze galdera bat, ez dakit, hala ere, nolabait ere 19. mendean eta 20. Pisket industrializazioekin, azkunde demografioekin, ez? Egiten dire zabalkunde horiek, hiria hundizetan, Iruñan baita ere. Hala ere, zergatik bota behar izan zituzten harresiak, zergatik ez zuten erabaki kontserbatzea hori. Agian gaur egun ematen digu bertze balio bat, ez? Garai horretan baino. Bai, gaur egun bai. Baina, garai hartako mentalitatea, oso premiazkoa zela. Oso premiazkoa zen. Eta jende guztia, ez bakarrik agintariak, jende guztia zegoen adoz, pentsazagun, 1915an, lehendabiziko harria bota zenean, izan zen Erreginaren bastioian, garita bat, egin zuten lergailu batekin, eta erraldoiak atera zirela, agintaria sekulako festa osatu zuten, zezen plazan, arratsaldean, olako jaialdi ikusgarria, herrikoia, jende guzia joaten zen, jende guzia pozik, kopla bat asmatu zuten berehala, ya han tirado la primera piedra, cuando tirarán las demás. Las demás, cuando tirarán, oraindikan kantatzen dena, beste letra batekin. Jende guzia zegoen adoz, sekulako, eta gainera, claro, pentsazagun, 19. mendetik, 1850 ingurutik, hemengo udala bazegoen botatzeko nahian, eraisteko nahian, eta militarrek ez. Militarrek eutxitziote ezetzari, eutxitzioten, 20. mendera arte. Jendea zegoen ja lehertzeko, Iruñeko etxeak, Iruñeko alde zarriko etxeak, baziren gehienez ere 4 solairutakoak. Egin behar izan zituzten, hainbat etxetan, etxe askotan, 5. solairu bat. Eta hala ere, zerbitzua, komunak, historia, komun bat, bi aldetarako, bi etxe bizitzarako, komun bat, erdian, sekulakoa izan zen. Orduan, bai, izan zen, bai, izan ziren ere bai, haren kontrakoak, iritzi kontrakoak baziren. Baina, ez zuten ez ere egiterik izan. Pentsazagun, adibidez, Gazteluko plazan, orain, Carlos Hirugarrena etorbidea dagoen hasiera, orain regaren, diputazio ondoan, hori guztia itxita zegoela. Eta zen, Gaiarre antzokia. Izan zen proiektu bat, eta nahiko aurreratua, antzoki horrek oztopoa egiten zuen, ez? Horregatik aldatu zuten. Atzean zegoen zezen plaza zarra, eta baita ere, kendu zuten eta jarri zuten orain dagoen tokian, ez? Orain dela 100 urte hain zuzen. Eta, baina, antzokia konserbatzeko izan zen proiektu bat. Eta izan zen egiteko tunel bat, tunel bat eraikin osoan, aretotik zuzenean, tunel bat pasatzeko etorbidera. Carlos Hirugarrena etorbidera. Jakina hori ezen aurrera eraman, baina egon zen proiektu hori. Garai horretako beharrak, ez? Baina behar estuak, oso larriak. Orain, gaur egun, ezin dugu imaginatu al. Gaur egun percepzio aldatu da, ez? Alde zarra erraten dugu, ze pollita, baina garai horretan zen, pobreen tokia, ez? Zugarrantzuna insalubrea, eta aldiz, zabalkundeak, ensantxeak ziren, ez? Argitasuna, ilustrazioarekin zer ikusia, zabalgune burgesak ere deitu zaie, ez? Irakurri dut non baita. Burgesak batez ere, hori egin baino lehen,
burgesek ikusi zuten, osea, jende nagusia, Iruñeko jende nagusia ikusi zuen, bueno, eta, behar dugu ere bai, arna sartzeko toki bat, ez? Pobreak bai, baina. Hori da. Orduan, zein zuten, toki bakarra zen arresitik kanpo, osea, fuera puertas lehen esaten zen, eta esaten da bezala, ez? Eta non aurkitu zuten tokia proposa? Burlatan. Burlata eta Atarrabiak artean, han badaude hainbat txalet edo deitzen zitzaien hotelitos, los hotelitos. Izan zen zera kasinoa, eta etxe bizitza dotore, palazete, Urangaren palazioa, jauregia, handago ere bai, hori hasieran, baina atzean beste batzuk, beste asko. Eta orduan, jende nagusia, Iruñeko jende nagusia, han zeukan bere bigarren etxe bizitza, udarako eta asteburua emateko. Orain, herrietan ditugun bezala, ez? Javier, hemen utziko dugu, gaurkoa sarrera txiki bat, bertzarik ez delako. Bueno, hortzen, ez? Iruñako eta baita ere Nafarroako historia txirikordatua, asunto guzti horietan, ez? Harresi horietan, eta baita ere, bueno, badu ikusteko Europako eta azken mendeetako historiarekin, ez? Azkenean industrializazioarekin, gerrarekin eta bar. Beti pentsatu behar dugu gu gaudela mutur batean. Eta olako aurrerakuntzak eta nolabait berandu edo berandu xe, hemen zera mentalitatea ere nahiko kontra da gauzak aldatzeko, hemen las cosas que se hacen desde siempre hay que mantenerlas, eta hola ez. Orduan, oztopo hori beti izan da. Kuriosoa, Iruñaren ere soziologia hortzen atzean ikusten dena. Javier, hemen utziko dugu, gainera kontu gehiago horrelakoak Iruñaren ingurukoak izanen dire, bueno, orai hemen digutxira aterako den liburuan, ezta? Plaza de Toros de Pamplona, 100 años a sol y sombra, idatzi duzuna, hemen digutxira aterako dena. Eta baita ere, ziklo honen barruan egongo diren hitzaldi gehiago, abenduan eta hurrengo urtean baita. Eta hurrengo urtean ere bai. Urtean bitan egiten dugu. Javier Mangodo, hemen utziko dugu, mila eskerra honi zurean egoteagatik. Eskerrik asko. Hauxen dena gaurkoz magazinean hortziral honetan asteburu ona pasa eta mila esker Euskarazko Nafarroako telebista honetan egoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.